euskeraren biziberritzearen inguruan, alegia hizkuntza gutxitua izateaz, horri buelta emateko, jauzi bat emateko egin beharrekoak kontuan eukita, badago adostasun zabal bat Eusko Legebiltzarrean, horri aurre egiteko ez desagertzeko, gauzak horrela dira, hizkuntza bera ez desagertzeko egin beharreko lanaren inguruan hor babes maila handi badaukate, eta gero, Vox bezalako alderdi batek ordezkari bakarra duena Eusko Legebiltzarrean, epaitegietara jo, eta kasu honetan Euskal Auzitegi Gorenak jotzen du oraindik konstituzionalak baino haratago, ze konstituzionalak 6.2 artikuluaren parte bati eragiten zion, baina honek askoz ere urrutirago joteko aukera du. Ez naiz ni auzitegi hauek hartutako erabakien kontra gogor jarduten dutena, baizik eta dago epaitegietatik politika oso gogor bat euskararen kontra. Dala, hain justu, hizkuntza bat gutxitua dana, hizkuntza ofiziala dana, gure hizkuntza propioa dana, eta inondik inora ez dagoela parekatuta gaztelerarekin adibidez. Eta guk hor, herri bezala, babestu beharra daukagula gure hizkuntza.